Ez da entzuten. Bai, oin bai. Egunon eta eskerrik asko, gaurko aurkezpenean gurekin izatearren, bai Aspe zein bai Kori beste urte batez Donostia tornea aurkeztea ilusio handia ematen digu. Eskerrak eman ere, Iñaki Gabarain, zinegotziari Donostiarren etxean jaso gaituelako, eskerrik asko, Iñaki. Y como decíamos, el torneo de Ciudad de San Sebastián se viene celebrando desde el año 1992. En aquella primera edición, Unano y Beloki ganaron 22-16 a Eui CCAga. Ordutik, urtero, antolatu dugu lehiaketa hau Atano hirugarrena frontoian. Aurtengo edizioak ere aldaketa nabarmen bat dakar, 2011tik Aspe eta Baikok nahaztuta jokatu dugu, eta aurtengoan enpresa bakoitzak bere finalerdia jokatuko du. Y antes de empezar a desmenuzar el torneo, tenemos que saludar a los ponentes que nos acompañan en la presentación de hoy. Iñaki Gabarain, concejal de Deportes, un torneo tan tradicional como la ciudad de San Sebastián, ¿qué trascendencia tiene para Donosti? ¿Qué trascendencia? Pues enorme, muy grande, muy grande. Ayer pudimos ver una jornada muy bonita en la parte vieja vinculada a la pelota, al frontón de la Trini, y yo creo que eso deja bien claro lo que la pelota es para nuestra ciudad, ¿no? Un deporte muy nuestro, muy vivido, muy sentido y que vive ahora su gran cita, ¿no? Con este torneo, con este nivel impresionante, con los mejores, auspiciado por patrocinadores y organizadores de primer nivel, o sea que para nosotros es una cita emocionante y de las citas de referencia del deporte en la ciudad sin ninguna duda. Muy contentos. Muy bien, gracias Iñaki. Y como todo torneo que se precie, tenemos con nosotros a nuestros patrocinadores, CaixaBankeko Juan Luis Gaspar Güenben, ez dakit, iruditzen zaizu, aurtengo edizio honen feria hau, torneo hau. Osondo, eskerrik asko Juan Luis. Eta babeslekin amaitzeko, el Diario Baskoko Josu Larrarte dugu, badakigu pilotaria izan zela, ero pilota salea dela, nola ikusten duzu ordengo torneoa, Josu? Bueno, nik uste pixkat urtero bezala, ez? Hemen dakan maila ikusita, hau da, 300 masterrik onena horitzak bezala, ez? Eta bai enpresatako pilotarik aldatuta, o bai enpresa berekok, nik uste udara bukaera alde honi emate jola kutsu berezira Donostiko frontoietan. Nahiz eta urte oso asko jokatu ez, nik uste ambiente politia bizitzea da udarako gau hauetan, eta seguru 300 izango ja oso politiak, eta urtero bezala un éxito. Eskerrik asko, Josu. Eta orain txapelketaren torneoaren berri, Inez Errandone Aspetik eta Unai Iglesias Baikotik, eurek emango dituzte eman beharreko azalpenak. Bai, egunon, benebizi eskerrak eman, babesleri, CaixaBank, Udala, Diario Baskori. Nik esango dut, Vale. Esaten hon bazala, babesleri eskerrak, CaixaBank, Diario Basko, Udala. Nik esango dut, 29an gure jaialdia zein izango den, 29an gaueko 10:00 gure finalerdia, Aspek antolatutako finalerdia, Elordi Zabaleta binakako txapeldunak, Altuna 3. Rezustaren aurka izango dela, sekulako partidua geratzen da. Baina komplementuak ere potenteak dire. Lehendabiziko partidua Salaberria Arbizu Esposito Erostarbe eta 3. partidua Pello Etxeberria Bikuña Zabala Tolosa.
Salmenta entradasfronton.comen bidez gaur 12etan hasiko da, eta prezioak izango dire, finalerdiak, bi finalerdiak 35 euro, 20 euro goiko armailak, eta finala irailak batean, kantxak 40, armailak 20. Unai, zure zera. Bai, egun ondan hori, Inaxiok esan duen bezala, eskerrak emon gure babesle nagusieri, bai CaixaBank, Udala, Diario Basko, eta Uda aurrera doanez, Donostiko torneo honetan, baikoren aldetik, torneoko bikoteak Jaka Mariezkurrena eta Peña Aranguren izango diez. Komplementoak, jaialdi hori Larrazabal Eskiroz, Alberdi Bigarna eta Imazekin hasiko gara, eta hirugarren partidua Alberdi Elizegi, Zubizarreta eta Ugartemendia. Jaialdi hau gabeko 10 eta 10ean hasiko da ETB zuzenean. Eta torneoari bukaera emateko finalak irailaren batean izango dira, hau ere ETB zuzenean emango da 9 eta 4 eta finala bigarren partidua izango da, normala danez, eta jaialdi hasiko gara Elezkano Bigarrena Bikuña eta Artola Iztuetan kontra. Eta bukaera emateko hirugarren partidua Bakaikoa Salaberri Esposito Arbizun kontra. Eskerrik asko. Ez dakit, galderarik edo ukazuen, Begoña, Joseba, argitzeke. Besterik, alguna otra pregunta? Oitzen ari gara, erraiztasunak emateko batez ere internetez eta erosten dutenari aukera hori ematen zaie. Nire ustez bai. Gara pixkat hitz egiten da, torneo hori buruz, eta nire ustez bai. Ez bakarra torneotan, herriko jaialdietan ere hasi gara hilabete bat lehenago salgai jartzen, eta nire ustez torneo guztietan hola igara, bai. Nire ustez pixkat jendeak bere planak egiteko eta historia mesede. Baina ez torneo bakarrik, nik uste jaialdi normalak ere webpore aldeetan hilabete aurretik hiru aste aurretik jartzen ari gara. Alguna otra pregunta, besterik? Eskerrik asko eta amaitutzat ematen dugu hemen. Prentxaurreko, eskerrik asko dan hori.